Ameriketako irakasleatekin harremanetan egotea momenturo. Erabiltzen lan metodoa. Gaiak izan dien ikuste gehien zaitena, ze oso desberdina die behin arten eta oso interesgarri die. Dualak inglesa sakontzeko balio izan dit. Klasetan, taula, beak ez daki erderaz orduan inglesa erabili bazu komunikatzeko eta saiatu itezea, konversazio bat mantentzen. Azkenen ingles asko ikastea, bai, azkenen idatzizko modun eta gero hitzitekon. It doesn't only teach you about more speaking or grammar, you go deeper on the language. Baina batez ere ikasetena da, badaukaulako lehenengo urten asignatura bat edo arlo bat, dala gutxi gara bera, egunerokotasun aurren izan alditeun zailtasunak edo egoerak edo aurre emateko. Teknologiak ine bai asko ikastea, nola erabili eta horrekin gauza berri egiten. It has also given me the opportunity to work with resources that new technologies offer. Lanak eskatzen dizkizu formatu desberdinetan eskatzea. Egun batean izan presentazio bat, besteen dokumentu bat, besteen poster bat, eta gainea lanetan jartzizu ze aldezun erabili, ze web horriak, ze plataformak eta lan hori aurra atatzeko. Eta nik uste dut eskola untzola, ze gero eskolan bertan, eskola normaleko lanetan, plataforma berdinilek dituzu erabili. The dual diploma has given me the chance to organize myself and personally grow my autonomy. Zuk ikusten dut zure asten zegunetan etortzen zaizun hobeto lan horiek egitea eta zure irakaslea bidaltzea. Pertsonalki hola asko organizatu behar izan naiz, baina bai kurtso bukaeran izan da lasaitasun bat eta pentsatzea aurrean mandet naiz eta eskolakin jarraitu behar izan, noski eta eskolarrakin eta nire egunerokotasunakin. Eta naiz eta zaila izan hasiera baten, pixkat hartzi gezunen trukoa ala esateana, azkenen asko ikasizula ikustezu. Dual diploma also helps you to be more independent. How I said before, it gives you tips how to achieve better your time or some advice to stop procrastinating and focus on your job. Duala gomendatzen ze alde batetik inglesa pilo bat ikastezu eta beste batetik lana beste modu batea ikasteziten. Gomendatu egiten dut orain inglesarekin hobeto moldatzen naizelako. Duala gomendatuko nuke batez ere inglesa ikasteko, eta gero baita nik uste ikasteko beste modu desberdin badala, eta nik uste oso interesgarria dela. Dual diploma is a great opportunity to improve your English, learn about the United States culture and history, and also to learn more things. Deskribatuko nuke zoragarriakin. Esfortzua izango zen, ze lan asko inbeazu dena ondo bideratzen. Amusing would be the word I would choose because you can have fun while acquiring very useful academic, communicative, and personal skills. Lagungarria izango litzateke. Garapena. To describe this course with one word, it will be marvelous. So if you're interested to upgrade your English or to improve or to learn more things about the United States, if you love this country, don't throw away your shot and sing it up for the dual diploma. Nik uste esplikatuko nukeela aurrerapena hitzakin, izan ere bai pertsonalki eta bai ingles mailan eta ikasketetan izan dalako aurrerapen bat, netzako gutxinez, eta izan dalako esperientzia bat non ikasiet asko aurrera ematen gauzak aldezun hobekien eta hizkuntzan da bai kriston aurrerapena izan dut ni gutxinez eta nire mailakin. Orduan benetan gomendatuko nuke olako batxilergo dual bat itea.